mila esker Lizardi elkarteari, gu imitaturik. Bistan nire kantari ibilbidea peiori lotua dela, nahiz eta azken 6 urteetan bakarrik ibiltzen naizen, lau musikarirekin. Kantatuko dut, duela berrogeita hamabost urte kantatzen duen kantu bat, peiorekin. Itxaso ondoan, eta kantu hau idatzi zuen Manes Pagolak. Gure hauk denboran, ni gazte denboran, eskora mintzo zen asko, eskora iparaldean, asko, nahiz eta guai galtu den. Baina hasi zen frantseskeria eta frantsesa pixkanaka sartzen iparaldean ere. Eta ez bakarrik hori, benen eskoldunen lotxa eskoraz mintzatzeko eta eskoldun agertzeko. Kantu hori egin zuen, ez dugu lotxarik izan behar, eskoldunek mintzo ditugu, bi hiru batzutan lau mintzaira, baina gurea behar dugu gorde, zengatik gurea darakoan, eta ez bestea baino derago darakoan, gurea darakoan eta bizi behar dugulako eskorak. Hara, kantu hori. Itxaso ondoan, ubainer musuka, ta mendigainetan, zerura totoizka. Hor Euskal Herria, harira galdeka, Euskaldun guziek, dezagun besarka. Maite duten semek, dezatela tinka, lehengoen itzan, hartan berriz finka. Oi Euskaldun seme, ez maita erdizka, baina gora kanta, gure errepika. Idek ditzagun begiak, zabal bihotzertxiak, eta ikus zoina multsuan dagon Euskal Herria. Euskaldun txemeak, Euskara badakik, erdarean ere trebeda poliki. Gizon jakintxuna, hor bada ageri, hora Euskalduna, nausia imitzeri. Etoriko dea, bazko berrikari, bere gaintasuna Euskal Herriari. Oi Euskaldun seme, ilarde txakuni, biare Euskaldun nahi dukarizi. Etoriko dea, bazko berrikari, bere gaitasuna Euskal Herriari. Oi Euskaldun maite, iarde zakuni, biare Euskaldun nahi dukabizi. Nere bihotzaren samina, ikusten dudanian nere herria, besteren mendean. Eki eder sutan bero, eskualdun bihotzak oro, Udukari diten gero, bilaka gau egunero. Eki eder sutan bero, eskualdun bihotzak oro, Udukari diten gero,
bilaka gau egunero. Gerra ondoren izan zen desertu bat, euskal kulturan. Euskara bultzatu behar genuen, euskal kultura. Etzen bate borrokarik eta etzen burua apaltzen ginuen, isisila egoiten ginen. Diktadura garaia zen eta jendeak ez zuen beste tokirik, ez zeukan kantaldiak ziren, funtzio hori nolabait betetzen zutenak. Eta hori pixkat esplikatzeko dokumentalaren ideia, nola eduki zen, 2021 batean argitaratu zen liburu bat Frankoren mende kantatzen genuenean izenekoa, Kolet Larraburu idazleak idatzia. Kolet Larraburu kazetari bat da, eta hainbat liburu idatzi ditu. Eta ezagutzen dut, eta pixkat bera bildu zitzaidan ideiarekin liburutik inspiratuz edo bideo edo dokumental bat sortzea. Eta orduan animatu nintzen, bideo nintzen ari naiz lanean, baina lan hau lanetik aparte eraman dudan proiektu bat izan da. Hasiera batean laguntzari gabe, eta pixkat oztopo batzuk izan ditut bidean. Ez dut dena nahi bezala eraman edo, baina asko gozatu dudan lan bat izan da, egia da. Aukera eman dit artistak ezagutzeko, haiekin trukatzeko hori elkarrizketak izateko, eta esperientzia oso polita izan da. Eta orduan niretzat garrantzitsua zen pixkat Koletek idazleak aipatu zidanean hori ideia bideo bat egitea edo bere helburua zen gaztengana hurbiltzeko medio erresago bat izango zelako edo ideia hori zen. Eta orduan nire helburua zen pixkat garaiko irudiak sartzea, irudikatzeko bezain hobekien kontestua garaikoa. Eta orduan harremanetan eman nintzen hainbat ekoiztetxerekin eta Gazti Beltza ekoiztetxeari esker Euskal Filmategiara joan aliztan nuen eta ikusi nituen garaiko bideopila bat. Baina ezin izan ditut nahi bezain bat erabili, dirurik ez nolako erabili alizan ditut. Orduan bakar batzuk erabili alizan ditut eta horrez gain Bobet eta Daniel Perez argazkilariak ezagutzen ditut eta horiek esker garaikoa hainbat argazki sartu ahal izan ditut. Eta hola eramana izan den dokumentala izan da ez, pixkat ezker eskuin laguntza eskatuz, musika eren eranaiak eta bire lagun batek konposatu dute, bi bertsioak egin izan. Eta hola, orduan dokumentala uste baino laburagoa izan da, uste baino simpleagoa eta medio gutxirekin egina. Hola, eta behituziko dut pantsoa edo jenuri. Nik eskerak nahi dituten ingeriz eta lehenik Koleten liburuari eta ingek egin duen dokumentalari eta egia da gaztek eta etortzen diren belaunaldiek ez dute ezagutzen lehengo garaiak. Uste dut oraikoa bizitzeko behar da ezagutu ere nondik heldu giren. Eta hortako eskertzekoa da lan hori. Egia da lan hori mugatua dela hegoaldeari eta Frankoren garaieri. Niretzat garrantzitsua da iparra eta hegoa lotzea betidarik. Eta gu hasi ginen peiorekin kantatzen lehenbiziko 3 urtetan iparraldean. Eta gutxi gura bera, baimenak behar ziren, Joselok egiten du bezala pelikola, baimenak behar ziren, informazio turismo eta ez dekin ondik, eta gu iparraldekoak izan ez, Xabiaretek lagundu gaitu, beti
bete zituen paper guztiak. Eta nik biziki maitatu dut, bai iparraldean eta bai hegoaldean kantatzea, benen iparraldeko egoera ez zen bat ere hegoaldekoa. Iparraldean abertzalegoa hasten zen bakarrik. Baziren hola abertzale batzu herri bakoitzean bat behar bada, benen ez zen mugimendurik eta enbata zen hasi mugimendu abertzale hori sortzen. Eta ni biztan da, ni eta Peio, nintzuniz Peio izenean ere gauza horietan gure familiak eskualdunak ziren. Ez dut frantzesez izbat eran etxen, ezan nahiagarekin, ezaitabekin, nik frantzesa entzun dut lehen aldikoz eskola frantzesean. Eta biztan da, eskola frantzesean debekatzen ziguten eskola zintzatzea. Eskolaz mintzo eginen, zigortu eginen, eta zigor hori makil motor bat emaiten ziguten eskolaz aginenean. Eta guk behar ginuen aurkitu beste lagun bat eskolaz mintzo zenan makil hori pasatzeko. Eta eguna bukatzean, makilakin egoiten zen hori zigortua zen. Behar zuen kopiatu, ni frantzesa naiz, eta ez naiz eskolaz mintzatuko. Beraz, iparraldeko egoera, ez zen bat ere egoaldean ezagutu dutana. Eta iparraldean kantaldirik ez zen kantaldirik bat ere, korro bat harriko zen, kantuz, baina gu hasi ginen, beraz, etxaldetan alde eta Peiotani, eta gero guk bizpaino urte berantago, gu ginen hasi euskaraz kantatzen. Lehenik hogoi eta hamar jenderen horrean, gero beti gehituz joan da. Gehituz joan da gehienik gure atera genituen hiru diskotipi eta hiru diskotipi horiek saltzen hasi zirenean. Eta gazteak hasi ziren herrietako besta komiteetan kantaldiak antolatzen. Eta hola hasi zen kantuaren kantaldiak hola hasi ziren herriko festetan. Eta gero kantatu dugu iparraldean, herri guztietan, egoaldean ere izan dadien Nafarroan, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, ikuste herri guztietan kantatu dugu. Baina hemengo hegoaldeko egoera ez zen bat ere berdina. Zen kantaldiak ziren egiazko mitinak, eta jendek ez zen alderdi politikorik, ez zuten zutena erraiten ahal, kantaldietan hori zen naiz, gure lehenbizu kantaldietan beti baziren bertsolariak eta beti horatzen naiz, azpiak garo bategi beti bikotea etortzen ziren ere, eta frankotaz bintzo zirenean, patxi zaharra egiten zuten, frankorentzat. Jendeak ulertzen zuen, eta nik egiten dut, suertea okan dugula, eta momentu horretan kokatzea. Eta biziki interesanta zen momentu hori. Eskuala galtzen ari zen, kantaldien bidez, pixkat eskual kontzientziantze hori sortu zen. Gero denbora berean ikastorak sortu ziren. Hori zen iraultza bat, iparraldean, hemen ezakiben iparraldean, eskuala eta irakastzia izaitea ikastoretan, jendeak erro batzuentzat hartzen zituen gurasoak. Kriston mereximendua, meritua hogan dute, lehenbiziko gurasoek beren hauga ikastolara dena egiteko. Ikastorak ziren lagunduak, kriston gurasoen diruarekin, festak antolatzen ziren, kantaldiak, bazkariak, dirua ateratzeko. Eta frantses hezkunde nazionalak bere kontratu baten bidez ikastorak sartu zituen hezkuntza frantses nazionalean.
eta behaz, gero hasi ziren, behaz, irakasleak pagatuak izaiten. Baina, hasierako borrasuek ukandote izigarriko meritua. Gero sortu ziren ere lehenbiziko kooperatibak. Gero nekazaritza mailan, abertzale eta nekazariek sortu zuten, behaz, Euskal Laborarien batasuna, Euskal Laborarien batasuna, gero laborantza ere, eta nik askotan egiten dut artistek eta kantariek edo zera guk beti argitan gira beran. Nik hainbeste jende ikusi dut isilka lanean, bai iheslariak laguntzen, ikastoretan, ikastoreko borrasoak lan egiten, diru ateratzeko. Behaz, horiek ez dira sekuran argitan emanak. Beti kantariek dira. Ez da zuzen. Besteak ere dira egin dute gu baino lan gehiago edo gu bezain bat. Kaixo berritzaten. Nola sortu zen Euskal kantagintza frankismoan. Hori da, galdera eta erantzuten saiatuko naiz. Euskal Herriaren historian izan dira Euskal pizkundeak, bat baino gehiago. Forua galduta gero izan zen Euskal pizkundea, euskerarekin, kulturarekin, bertsolaritzan eta bar. Gero, 20. mendean ere izan zen beste susperaldi handi bat, eta Republika garaian zer esanik ez, adibidez, Lizardi. Gero, Frankoaren garaian, etorri zen mutualdi bat, mutualdi luzea, eta 60. hamarkadan izan zen beste Euskal pizkundea. 60. hamarkadan. Orduan sortu zen ia dena. Guk 50 urte egin ditunean, Euskarri taldeak 50 urte egin ditunean, kontuatu ginen garai hartan zenbatek egiten zuen 50 urte. Ikastorak, taldeak, dena 50 urte. Orduan, 60. hamarkada izan zen loraldia, pizkundea. Hala ere, lehenengo Euskal kantariak, kantagintza barrian esan manuko iparaldean izan ziren. Soroak taldeak 60. urtean, hasi ziren kantatzen soroak laukotea, Robles Arangiz laukotea. Ondoren, Etxelagaberi, gu handik oso gazteak edo umeak gila da, haien diskoak hartzak ditu klandestineaten, gu gure Euskadiko gazteri barriga, adibidez. Eta ondoren, esango nuke, ez duk amairu. Ez duk amairu, sortu zen 76an, eta Euskarri ere orduan sortu zen, 76an. Osea, 60 urte. Lehenengo Euskarriaren lehenengo harremanak izatzen horiekin. Mikelekin, Benitorekin, Lourdesekin, Xabierrekin, hori izan zen Euskal kantagintzen. Hori hamarkadatan sortu ziren ikastorak. Sortu ziren euskaltegi batzuk. Politika barbarrean zegoen, eta esan nahi dut hori izan zen, hizkundea. Eta frankismoan nola kantatzak genuen? Izan ditu arroa diferenteak. Frankismoa da Franco irarte, esango nuke. Orduan hasi ginen kantatzen oso gazta ginen, 15, ez 16, 17, 18 urte, eta bilerak egiten genituen ez duk amairu. Eta lehenengo diskusioak eztabaida ziren zer egin. Alegia, frankismoa zegoen, lege batzu zeuden, eta lebekun pila bat. Kantatzeko baimena agertziren, baimen pila bat. Lehenengoa gobernadorean baimena. Bigarrena, hitzen baimena, zentsura. Hartarako konbertzen edo handiak alea, letrekin, astebete lehenagotikak, ikusi, baimendu edo ez, eta Bizkaian Bilbora, eta Madriko zensurara. Eta baita ere, behar zen sindikato vertikalaren karreta. Lehen aipatu da hor, penaldia. Eta ez duk amairu, erabaki genuen karretak egitea. Sindikato del espectáculo circo y variedades, gure taldea. Eta orduan, errestu genituen bastante kantaldiak. Ez dela zeta kantatu. 3
Elizaren inguruan bazen, gutxiago. Eta erraxena zen kantatzea erregimenaren inguruko kantaldietan. Adibidez. Euskarri taldeak Tolosa kantatu zuen lehenengo aldiz, 78an, Leidorren. Zitek horrezatu zuen, eta izan zen Euskarri taldea eta Argia dantza taldeak. Izan genuen diskusio handia, diskusio. Kantatu edo ez, zen regimenaren inguruko zerbaitek. Eta esan genuen, gero ez dakamero hori baiestatu zen, ez? Zergatik ez erabili erregimenaren zirrikituak euskal kantua zabaltzeko eta kontzientzia zabaltzeko. Eta hori egin beti. Trabak gainditu alderen neurrian eta beti zeuden. Debekuak adibidez egin karatu genuen zean, ondarra. Opeio kantua zen. Bai behin dezuketen bakarra. Da, klaro. Aurrantzaden poliziak. Gainekin antzaldela. Orduan zain genuen hori kantatu errendikatu lau aldiz. Eta jendeak ulertu zuen mezua. Ez zen esan berri. Bazaki jendeak zer antzauden poliziak, ez genuen baimenik, orduan kantaldiet horrela ziren. Eta hemen ikarri dut, gaur ez begira, Tolosan Euskarri taldeak noiz hasi ginen eta zenbat kantaldi eman ditugu. Lehenengoa 78an, Lidor. Bigarrena 70an, ez dakit nun. Tolosan nun baita ez dakitu seguru. Baita ere urte hortan bertan, Tolosako Igarondo antzokian Euskarri taldearen kantaldia, bakarrik, lehenengo aldiz. Esan behar dut, nik Euskarri propaganda egiten dut, eta nola ez dut dengo. Euskarri izatzela lehenengoa kantaldi osoak ematen. Gero hasi zen begitu eta gero. Euskarri taldeak ematen zuen kantaldi osoak. Eta uzatzen lehenengotakoa. Igarondo, ez dakit zatuko zuten Igarondo, lehengarri batean, bai ez. 79an izan zen Tolosan baga biga iga. Leidorren, gogartazate? Bai? Ez dokan bairuren baga biga iga, kantaldi, antzerki, dantzaldi guzti hori, eman zen Tolosa. Nola ez, ikastoran alde, dena zen ikastoran alde. Eta guk esatek ez eta gure aldeak ez diko da, kantaldi bat. Amabian, baitere, Tolosa garatu genuen, Euskal Kultur Amabostaldian. Girotalekuan. Euskarri taldea eta KUP taldea. 73an, berriro, Girotalekuan, Euskarri taldea, Mikel Agua, Gorka Kener eta Artzan nahi. 13an, berdin, dena beti horren izaten. Gero, 77an, Tolosako Beatibarren, baita ere, Oskarbi, Benito Lertxundi, eta Xabier Bete. Eta gero, dela urte batzuk, 17an berriro kontatu genuen Leidor. Lehenbiziko kanta entzun dutana irratian, eta ez zen eskola irratirik, ez zen deus. Eta bazen Parisetik, oain bada Radio France Bleu deitzen dena, Radio Pays Basque France Bleu, eta nire hau denoran zen, uste dut, bakarrik udan ustaila eta agorrilan deitzen zen Radio Côte Basque. Parisetik edu zen periodista bat, eta hor, Radio Côte Basque da deitzen, ordu bat irauten zuen bakarrik. Ordu bat eta ordu hortan bost minutu euskaraz. Baina orduan hasi zen, pasatzen Labegirriren gure gantua pintxintxin, daren xintxin. Horreko kantuak eta gure astoa bada. Ez egin, mugira Euskariko gaztegia ez zuten pasatzen. Zeta hor bazen Maite Barnetx hori zen journalista, periodista. Eskoltzarea zen, ez dakit abertzarea zen, eskoltzarea zen. Baina teknikarian bazuen eta txibatu bat. Eskolduna zena, agostakoa zena. Eta jarek itzulpenak egiten zituen, Maite Barnetxek bere 5 minutetan esaten zuenaren itzulpena egiten zuen. Eta Michel Labegirri hor entzun dut lehen handikoz. Baina gero nik entzun ditut gehien bat, lehenbiziko laboaren diskoa, Benito-rena, Xabier Leterena, Benito-rena kantu zahalak ziren, dunguneran, diruak zitiak zakelan. Eta
izugarriko, nirean izugarriko influenzia edo kantzuen eragina da. Eskora zentzutia kantatzen, eta pistonda gogoa eman ditara, nik gainera labegiri bazen, udako umeak udan behizu oporretan udabekoan umea nintzen eskoldun txorietan eta etorri zen labegiri kantatzerat eskoraz. Eta, biztan da, guretzat soroak gero betzen ditut ere azpaken aldi bat, eta biziki lagunak iraketan izan, hoblez familia guziak inen, ugun zirko txaratz eta iker eta ez ditxurekin. Gainera nora herri hauzuan lekuinen bizi nintzen eta horiek besu nintzen elgarri bostu nuen askotan. Hasteko, hasi ginelari kantuz, abertzalegoa zegoen horretik baraldean. Ez dakit, biztalda kantuak okan duela eragina eta hasteko bai zoritxarrez gutxi gira, benen abertzale dasuna pixkanaka goruntz eta pentsatzen dut kantuak ere izan duela zerbait ikusteko, pentsatzen dut. Eta kantuaren indarra ikaragarria da, kantuaren indarra. Ez badira hitzak eta melodiari esker jendeak abesten ditu, eta gero igual konturatzen da, etxerata etortzean, ze esan nahi ditu da. Gure kasuan eta beste kasuetan antzeko, gu ez ginen oso musikoak, Iñaki eta bio gentozen aurren abesa batetik, Don Bosco Euskarrenetik, sortzea pixka bagainik duak, baina musika askorik ez. Eta hori diotenean, esan dezaket ez doka mairikoak berdin. Xabierretek ezakin musikarik, gu bezala. Benitok ere hasieran ez gero landu zuen, esan dut ez ginen musikoak. Kantatzen bagainik zerbait, gogo asko eta hori da. Bataz ere gogoa, euskaraz kantatzeko erabaki hartu genuen hasieratik, hori izan zen erabakietako bat lehenengoatikan, euskaraz bakarrik kantatzea. Ez inorri kontra baizik eta euskara gustatu batzen, eta gaur egun ere guk euskara bakarrik kantatzen du. Badakituen kantore berriak, euskaldunak ere, kantatzen dute gazteleraz, inglesez eta txinos. Ondo dago, baina guk euskaraz kantatzen dugu handik ere. Iparaldean ez dakit nola zen, iparaldean hasteko kantuaren gostua biziki handia zen. Etxen nire aita eta ama, nire aita galdu dut gazia ditzen, ama eta ikusi dut alta bederatzi hor zituen, nire gaztena, beti kantuz entzun dut. Goizeko seietan jeiki, bazkaria eta preparatzen, kantatzen. Eta gure hau demoran etzen telebista ez ikaterik. Afal ondoren, bazen Xarabera liburu txipi gorri bat, etzen Maoren liburu gorria, liburu gorri bat, eta horko kantu guziak ezagutzen genituen, nik gogo zen. Eta gero, nisartu nintzen, 8 urtetan, lehenago aipatu duela Sarrazola Bordak aipatu dute, ez da hortik pasatua baitera ere, bazen, frantzesez eran dut, ekol episkopal de Bayonne, metriz episkopal, hori zen, koroak pelikulan ikusten dena, ezu aurrak kantuz ari dira. Bagiruen gure eskolako ordu normalak, baina egunean bi ordu kantu, musika eta solfeoa egiten ginuen. Beraz, 8 urtetatik 11 urte arte hori egin dut. Eta hor dut ezagutu Peio. Eta Peio nire zela, ura itxasutik nileko inetik ezagutu ginuen 8 bederatzi urte
eskola hortan. Eta gero hortik ustaritzen, batxilera arte, eta gero bi urte seminari handi egin ginoen. Nik nuen bokaziorik bat ere, ez dakit, urte egiten adiskideak eta egiten dira, laguntasuna, eta joan ginen denak eta akizen egin nuen DAX, eta bi urte, eta ez dakit hirurogei ginen, eta hirurogeetatik 45 utzi ginoen zanpez. Jadanik hasiak ginen kantuz, eta beste